Kaixo, larraitza termin naiz, eta gaur hasi naiz hemen lanean, superrean. Kriston ilusio daukat, eta espero dut oso oso ondo egitea. Zubaina, zertan ari zara? Ba, fabrikako arrautza hauek kendu, eta baserrikoa jartzen, bertakoak. Ja, baina nik besteak nahi ditut, merkeagoak dira. Eta nahiago ez du pixka eta aurreztu euskal produktua bestu baino? Euskal industria altxatu behar dugu denon artean. Begira, orain esango dizut zer erosi behar duzun. Arabako patatak, 100-100 ekologikoak. Getariako txakolina. Tolosako babarrunak. Ah, eta tostadora. Fagor markakoa, noski. Nik badut oraindik txaropena. Ez da, okurritu ere zaborau erostea. Depilatzeko produktuak, mesedez. Ze, zapalketa matxustapean bizitzara? Ia horrela eraman behar da. Emango plastikozko poltsa bat, mesedez. Lasai, ordainduko ditut 5 zentimo, eh? Ez da 1000 euro ordainduta ere. Ta itxasoko arrain gaixoak ze, eh? Ez dakizu nolako deskalabroak eragiten dituzten poltsazikin horiek? Ez da prestixek ere, olakorik. Beitu! Hemen erosketarri jasotzaile moduan eramaten da? Zertako dituzu besoak? Oso ondo, hoi da. Ta, hondakin guztiak konpostatzera, bai? Zer moduz, lehenengo eguna? Kalera botako nauzu, ezta? Ze arraio kalera. Ez dugu sekula lortu horrelako dirutza biltzerik eta. Produktu garestinak eta ekologikoenak saltzea lortu duzu. Zuri eskerragian aurten, superabitarekin bukatuko du kooperatibak.